Ingo ditugu goizen jolas batzuk, gero bazkaria antolatu dugu eta arratsaldean poteo txiki bat. Ba, taldetan banatu ditugu eginkizunak eta jolasak antolatu dituzte beste batzuk, baina ba, betiko jolasak, eskola postua, inteligentzia jolasale baita sartu dute aurten, ba, olako ginkana eta pañuelito eta olako jolasak, betiko olimpiada moduko denak innaztuta olimpiada modukoak. Pentsatzen nuen plazan itea, eta plazan betire jendea azaltze balin ba hoxe, giro gehiago sortea, baina bueno, hemen ingo dut eta etortzean ba, ongi etorri izango. Nahi deuna da, generazio desberdinetako gaztek denak batea, ba, zerbait antolatzea, jolastea denan arten eta ondo pasatzea. Ze bestela ez da erresa izaten urten zehar generazio desberdinetako jendean astutzea. Orduan pixkat harreman sare hori lantzeko baita, ba hau izango da ingo ditu ekintzatako lehenengoa esango dut. Gure ideia da pixkat hortan edo bide hortan jarraitzea lanen. Gaztenak uste eta 17 dauzkela. Bai, 17. 23. 23 arte. 17, 23. Hoi dia apuntatu geanak. Ba, zehazki? Goizen 22 bat inguru, eta gero azkariako beste 25 ustio. Itxugora era, hori jose.